7. bidaia. Telesaioa bertan bera utzi beharra izan zuten. Aipatu zen elkarrizketatu pirata batek programan sartzea lortu zuela inongo eragozpenik gabe, eta horregaitik ezbairei nagusiei kargu hartu eta ezbai kanpora bidali zuten. Baina hari bosta xola, alderantziz. Tomas gelditzeko zetorren, eta ezbaik leku bat egin nahi zion bere bizitzan. Denbora izan zuten beren abenturak eta desbenturak elkarri kontatzeko, eta baita ametsak ere. Abesti berri batzuk ikasi, edalontzi beretik edan, sekreturen bat edo beste gorde, eta txiste berarekin barrez lehertu ziren. Bizitza osoa aurretik zuten. Tomasek munduko mapa handi bat zabaldu, eta ezbaik pendulu bat atera eta gainean zitzili jarri zuen bizitza berri hura non hasiko ote zuten seinalaz esan. Pendulua zirkulu txikiak egiten hasi zen maparen toki zehatz baten gainean, eta gero azkarrago hasi zen orain herrialdea argi eta garbi erakutsiz, Ilusio izeneko herri bat hain zuzen. Maletekin fardel bakarra egin eta harantz zuzendu ziren ezbai eta Tomas. Denbora asko pasa zen. Maitagarri segundu bat orduak izan daitezke guretzat, asteak txolarrarentzat, hilabeteak antxoarentzat, eta urteak inurriarentzat. Ez ziren prestatu izan helmugara ailegatzeko. Alderantziz, bidaia luze bat egiteko aukeraz baliatu ziren. Presarik gabe, nahitaezkoa bakarrik gastatuz, baina elkar ezagutuz eta mundua zabalean pizka bat ibiliz.